Baserrin biziaiz edo... Ez, baserrin ez, kanpoko etxe, digamos, villa estiloko, no... Vale. Baserria, amonan eta, pues, 50 metroa do, baina, egia esan gaur egun, animalik eta kenden zituen, eta oilasko batzu bakarri dago gaur egun. Leheno bat zituen behiak eta goza, baina, nik ez nituen ezagutu behiak, Eta belarrik bihatze alda. Bai, belarra bado, bai. Garbitzeko, bai, nahi baino gehiago. Vale, eta desbrosa hori ordu neste hartuko, no? Xega hartu, eta venga. Eta arte hartu, erda, bastarrak itxeko eta... Bai, no, sasi emateko eta hola. Sasi eta zea, da, saiatzen nahi segak imozten, baina, bai, beti izatea. Desbrosa hori erraminte harra. Bueno, eta familian, ez eiz, aurrenengo segalaria, ez da? Ez, nire oso Jose Gabirondo, ibilizan... Ustete, laroita zazpi garren urtean, 1987 hola hasi zala ustet. Buelta hortan, eta urte mordoz gaintzitzen. Lau txapela ditu ustet Euskal Herrikok, eta 5 Gipuzkoako bai. Bai, oso segalari hona. Baten, falta zaik behan nahi iristeko, no? Bai, Euskal Herriko lag, baina ez. Azkenen, gio da ikusi berrado, leheno segalari gehiago zian, bai, gaur egun urritzen nahi da asuntua. Gehien bat esan deun erramintan problema horrekin, da entrenatzeko ere bai, leheno, baserri askotan, egunero itezituzten behiantzako jatenak edo gano janak esatezana. Egunian, egunekua. Ja, jendia indazitxo, no? Baina, gaur egun entrenatzeko problema da, favorezke bili bezula asko, porque gaur egun hiru egun egualdi honakin itxetuzte eta inguruko belardi guzti mozit ituzte azkenen. Ja, eta zuela, nun dauden ere lanak, goin zein berdi. Eixan amorro, emate, juten zela, beha kotxean lanetik handa, ostres, hau moztu beha, bestia. Jo, egualdi hona nian, pues, nahi añadakazu haitzeko aukera, ezta? Baina egualdi txarretan guk haitu inderrizatu du segan. Eta, baserritar batzuk eskara portatze dira, eta hola biltzegia, baina bestela zaila da. Kirol zailaek hortako, no? Osa, tipo batek entrenatu nahi baik eta segalari nahi izan nun entrenatu garen, nola hasi behar dik? Eta esate, esplikatutena, leheno egunero itxezian jatenak, baina gaur egun oso, igual, nik ez hautze jute hemen ingurun, bi baserri egunero itxutena jatenak. Guko laiten dugu, ere, bai, gure baserri. Bai, egunero. Baina, makina... Segaradorakin pasa, moztu, traktore bete, eta venga. Hiru lau behiz eskau. Toki gutxitan jagi esan nahi.